Angoldaketan gabizela, aeroplano zarati behitu nahen gora eta joino, haike behitu horrezer botaten da bizen, da zaiten, harinenek, gaineketan bizu, guena arro tantei batzuk gonzien da etxunde planto gainean. Da zizio bomba jausten. Cuando el bombardeo ese grande que hubo, sí. Pues aquí, bueno, una de aviones fue tremendo, ¿eh? Y mataron cantidad de gente. Mi padre murió en Santa María, en el pórtico, y luego le sacaron de ahí, porque ya una vez de estar metidos ahí, le fueron sacando, y parece que les pusieron todos en fila, y cuando mi madre oyó la sirena esa, salió corriendo de casa, porque vivimos en Artecalle, salió corriendo y fue allí a abrazarle y a llorar con él. Batzuk esatu bila, papeles. Habio bien sarati, papeles. Ezin papelak. Papel horrek jauzi zienien, dana zan gehi, hautze, zera. Mis padres iban a hacer cosas para el ganado y eso, entonces venía una tía y solía ir con ella a pasear hasta Pilastra, por ahí. Cuando volvimos, el caserío estaba roto. Guk ikusi genduen Durango, abio etorte ziena, segutz, handak tiak izotuzko mega txaborra da, abio zarati entzute zanien. Da, gero altzeuen joan di batana bombarde dute. Da, urten da nahi bezekei, haineketan, etxekezen jugari etxerari, eta bani etxeran. Da birien, ikusten naben besoak, ikusten naben bestanka, beste batzuk arrantzaka. Mi padre fue a recoger gente y esto, porque a llevarles al hospital, y en fin, el que estaba vivo, y lo demás, bueno, de pena. Y nosotros en casa estábamos. Y cuando fuimos a Altavilla, pues fuimos por la esquina del río y nos ametrallaron. Eso también me acuerdo un poco, que venían los aviones, el ruido ese de... no sabes, y nos cogían unas vecinas que teníamos y enseguida íbamos a un refugio en el ayuntamiento. Yo me acuerdo del ayuntamiento que había un refugito, también había en San Agustín, pero yo creo que yo ahí recuerdo. Kale barratzen bizi ginen, sireniero, sarati entzun zanien, amak heldu, eta eruen inuen, denda aurretik, jesutxen ondotik, momoitio fabrika bat egoen, dan itxurie saku batzuk eta zorro batzuk egozenan, errefugio lez. Txabolara haineketan da, guen dozera bat neskan mutilan da, guen zanen goien, guen automobilten da begire eta hanez, behitu, zelan dato zan, irunan da. Guztien duzera bi, zelan Durango ganera etortezien, Durango bueltaka, da arratzaldea batean euskizera zelan, gogoratzen gara zelako jauztezien gauza batzuk, brillo erolako zoazekotan, baina es que no pensé en bomba que no la conocía. Los aviones venían despacio. Entonces eso te daba... que andábamos con mucho miedo. En cuanto oías un avión corría, o sea, antes de llegar a las vías, había un refugio hecho con sacos de arena y allí corríamos todos a escondernos. Arratsaldeon. Juan Uribe Alberdi, Dominga Estancona Retolaza, Edita Gómez Pereira, Juan Gaiastegi Duña Beitia, Pilar Uribe Solagaiztua eta Iñaki Gorritxategi Alberdi entzun ditugu. Orain dela 98 urte 1997ko martxoaren 31an bizi izandakoak gogoratzea garrantzitsua da. Gertatu zena gogoratuta ez dugulako ahaztuko. Gerediaga elkartean lan hori egiten dabiltza aspaldi eta ez dira bakarrak. Elkarte, norbanako eta erakunde asko dira gerra zibilean zer gertatu zen ikertzen eta zabaltzen ari direnak.
Hamarkada luzea egin zuen esaterako Durango 1996 elkarteak lekukotzak jasotzen. 150-tik gora. Eta guztiak garaia atarian ikusi daitezke. Orain ikusi ditugunak bezala. Gerediaga elkarteak eta Durango 1996 elkarteak lanean jarraitzen dute lekukotzak jasotzen. Garaia atarian aldian argitaratzen joango dira berriak. Eta Durangoko ez gainera, Durangaldeko beste herri batzuetako elkarte memorialistekin elkarlanean joango dira aberazten Durangaldeko memoria historikoaren erreferentzia izan nahi duen atari hori. Hor nabarmentzen dira Elorrioko Laumunarrieta, Zaldibarko Kastet elkartea eta Otxandioko Handikona 1996. Lekukotza horiei guztiei esker, dakigu gerra zibilean gure aititxe eta mamak jasan behar izan zutena. Lekukotzitatik tiraka egindako ikerketek jakindakoa zabaldu eta ezagutzera emateko balio baitigute. Orain dela 25 urte, gainera, martxoaren 31an, bonbardaketa jasan eta batez ere bizia galdu zutenei, honako omenaldia egiten hasi ziren Kriskitin dantza taldea, Berbaro elkartea eta Gerediaga elkartea. Sufrimendu itzela eta ondorengo goze eta egoera negargarria ahaztu da. Egoera horretan, garai horretako durangarrek, Durango gaur egun ezagutzen dugun moduan altzatu zuten, eta bonbardaketa bizi ez genuenok gogoratu egin behar dugu. Bonbardaketa bera eta ondorengo orduak ahaztu egin dituzte askok. Naiz eta dena apurtu zuen haize handi eta beroa denek gogoratu. Hori esaten zuen besteak beste, Jon Irazabal Gerediaga elkarteko kideak. Gogoratu. Hori da berba klabea. Hitzez, irudiz eta kantuz egingo dugu gaur ere. Ander Erzilla eta Xabier Amorizarekin kantuz gogoratuko dugu 1997ko martxoak 31. Azken urteetan, ekitaldi honetan musikari eta musika talde askok bere egin dute kantua, baina jatorrizko bertzioa Anderrena eta Xabierrena da. Pantailan kantuaren letra irakurtzeko aukera izango duzue eta bakoitzak alduen heinean kantuari jarraitzeko gonbitea luzatzen dizuet. Arratsaldeon, 25. eida da jai hau edo ekitaldi hau egiten hasi ginena. Da orain kantatuko dugun kanta eta bertsoak orduan lehenengoz kantatu gendu zen. Eta 25 urtien, urtero hemen egon zarinok, zeu behikaziko zenduen kanti epizkat. Orduen gu kanteko dugu, baina zuek hor irakurriko duzuena, badakizue kantau bilur barik. Martiko hilak 31 eguna den zapaletan, Durangotarrok itxartu ginen kanpaien dei zapalberan. Mamutzar batzuk agertu zidan Elorrion zeharrekan, goiko zeruak jarrik induzan inpernuaren zarredan, zarredan. Gurutziagak jasango eban zuzko danbarra talenen, eskerrezkuma azan triskantza geltokiraino ondoren. Altzamentua zer izango zan, laster jakin gendun hemen, berrendi gora hilda herria, txikituta itxieben, itxieben.
tokiraino ondoren, arratzaldean barriro esan, hilaketa hautza baino. Frontoia zabor eskurdiketan, zuak gero arte dinon. Alango beste ekitaldi bat, falta genduan ondino, ondino. Frankok agindu, molak birrindu, Hitlerrentzako pilakon. Tromperri maite onizu berte, mortala etorriakon. Oi Picassoren zezentzarroni, gaur behondino nunagon. Gernikan fama zelan gailurtu, ikasi euan Durangon. Oi Picassoren zezentzarroni, gaur behondino nunagon. Gernikan fama zelan gailurtu, ikasi euan Durangon, Durangon. Jon Irazabal, Gerediaga elkarteko kidearen berbak aipatu ditut lehen. Ekitaldi honen 25. urte urrena betetzen dela aprobetxatuz, bera gogoratu nahi izan du bereziki Gerediaga elkarteak. Berari zor baitiogu, neurri handi baten, Durangoko bombardaketaz dakiguna. Haizearen kontra ibili zen Jon, gertatu zenaz inork hitz egin nahi ez zuenean lekukotzak jasotzen. Ikusten ez den lan asko. Hainbat liburu, argazki liburu eta ikerketa lan argitaratu eta sustatu zituen. Ekina zen Jon, eta beti egote zen prest, gaian sakondu nahi zuen edonorekin biltzeko eta bere ikerketetan ezagututakoak konpartitzeko. Eta berdin, institutuko ikasleekin, memoria historikoan lanean dabiltzan beste eragile batzuekin, kasetariekin edota erakundetako ordezkariekin. Erakundetara sarri gerturatzen zen, gerra zibilean gertatu zirenak ezagutu, zabaldu eta gogoratzeko laguntza eske. Egian, justizian eta erreparazioan sinesten zuen. Zainazen okioan kulturgune txiki bat, sotano baten, beren delegazioen alguen, eta orbitu ginen golpera, gente ganezka, gente gizau imposible zan da. Eta antolatu duen izaldi hori izudutoko zinaretuen. Izudu barruen, antzerki edo zinareto badeko, eta antolatu duen eta izan lehenko ekitalde. Lehenago, Durangon antolatuta zegoen, 37 aldu izen, Orfeoiek antolatuan musika eleman aldi bat, kontzertu bat antolatuan. Eta zeginen lanien, memoria historika hori zaratzaka, bombardeen inguruen lanien girean, bai datu bat zen, periodikotako berrezen fotokopiak egiten, pentsaturik, leharo eta zazpizen zerbait antolatzen, berota magarren urte horren nien. Ezaliken Euskal Herrian ez egoela beste bombardaketari gerriako binok, gerriketak itxo. Eskagertu gendun, ganera, horretarako laguntza jaurlaritzari eta zaskun ezetz. Eta jentiek batzuk kontatzeko gue, berbaiteko gue, eta ez delatzuk ez horreko zakiztik goratu bien, hori barrido eitzeko eda, jente askok bilurra zeugan. Laukatuk esateko moduen egoskuien euren testigantzak. Ingen duen bideo txikitsu bat. Eta Kale Barriko biblioteka zarrien, antolatu genduen erakuskuta bat, Durangoko bombarde hori buruz. Nire ustez jente asko dintzat oso
revoluzio ondi bat izan zen. Karbentzak ritatu ban, 37 liburu bat, liburuzka bat, bombardeo eta hilako indizenak ina, ni oso gatxazan aurkitzea hemen. Orduen, plazatu mendunin berriz hilako indizenak eta kintaskok, aurkituan bere nahitzen edo oire nahitzek edo zenitartekoak edo haitxitxe danako ez hilako indizenak hartan. Laro eta zazpizen honiro zegoen zen gerran ibiliko militarrak. Servizio Historiko Militar, Madrileko Martínez de Alcalako kale zegoena, zan los sitios más siniestros sabidos y por la vera, ate handibi, prontzeskuek, soldabi, fusilaz, guardes diken, zan da eskultura bi atien eta albuen orman, kuadro baten barruen, el originala del último parte de Guerra de Franco. Zelako zan girue eta zelako latza edo gorra zan ikertzien, eskatutaten dokumentazioa eta gazteien de la guerra del 37, ya gazteien carlistadako de 1837. No, que yo quiero la documentación de la guerra de 1937. Eta horren egon zan comandante diños de la nuestra. Bekera ditzen. Algo ditzen esan eran, hostias. Bai baina kontuz. Baina hasi ginen, Madrile da, Londresera, eta hainbat tokitara juten eta ikertzen, eta harremanak egiten mundu hortan zegoen ikerlariekin. Hau bilginen beti, alemanan dokumentazioa aurkitzen, edo begiratzen, Durango aurkitzeko, eta ganera, en el frente del norte, eta al revés zegoen, desde el frente del centro, eta italianoek. Eta horren ondorio zu ginen, Italiara, Ejertzito Leireko artxibora, eta itxeskoien dokumentazio guztie begiratzen. Bombardeoko Euskadiako diarizo tariko baten, agertzen da zelan Durango, baina guretzat jazan la confirmación total. Eta 2001 ergitartu gendun Durango bombardeoko liburue. Pauso handi bat izan. Alderri batetik, kalien, martzunoko eta hamaikan arrastaldez, Andamariko plazan, komenaldez eikie, eta besta alderatek, liburu bat esku hartien eta jentik irakurri banien eta bar, pausu bat emontzan, eta jasi ginen historiako berentokian jartzen Durangoko bombardea. Horren, Durangoko errezedekon pendientedeko zen lanak, ipentzat, bukaturiko bat zela. Bukaturiko bat zela adibidez, bombardeoko plaka hori duintasun bat emonda. Bai pentsot, zozelan integratu biharko zala, edo sartu biko zala, irakaskuntza munduan mundu gerai honen ezagupena. Gaur eguneko gaztiek jakin bidabe segertatu zala. Ze ondorio karban, eta ez dizela anonimo batzuk. Hori sufridu bila bere nahiek eta momak, edo bere nahiek. Eta horrek gelitu biko bala edozein posibilidade etorkizunin berri do gertatzea. Bestela, egokin jogun lan guztize oso polito batuko da, biblioteka baten, oso polito batuko da los anales de la historia, miesetako ez da berizu. Jon, gure Jon. 25 urte betetzen ditu oroimen entzun dozue, oroimen ekitaldi honek. Eta Jon beti izan da bertan. Eszenario gainean batzuetan, parte hartu behar zutenekin, alboan beste batzuetan, edota ikusentzule ere bai zuek zaudeten lekuan jarrita. Neurri handi batean, ekitaldi honek mende laurdena bete badu bere ekinari zor diogu. Argi zeukan Jonek. Bonbardaketan gertatutakoak ezagutzera eman behar zirela. Ezin zirela ahaztu. Eta hamarkada luzetan ibili zen
harrien azpietan ere informazio bila. Asko kontra izan arren, esan erreza. Ikusi berri dugun ikusentzunezko labur horretan, zoragarria. Aitortu du berak, zenbat traba gainditu behar izan zituen. Bere burugogortasunak, ze burugogorra san Jon, eta eskerrak horri egia, justizia eta erreparazioaren bidean pausu garrantzitsuak eman ditugu. 2001 urtean, martxoaren 31an, Durangoren aurka egindako aire bombardaketari buruzko azterlana liburua argitaratu zuen. Gero, etorri ziren beste hainbat argitalpen. 2007an argitaratu zuen Gerra Zibila Durangaldean 1926tik 1927 esaterako. Lan hori ere oso estimatua zeukan. Eta azpimarratzekoa da, Jon ezela mugatu Durangoko bombardaketa ikertzera bakarrik. Durangaldean Gerra Zibilak eragindakoak ere kezkatzen zuten eta ikertu zituen Jonek. Jon, badakizue, abuztuan joan zen gure artetik, baina bere lan baliotsua utzita eta atzetik etorri garen ontzat edo etorriko direnentzat bide bat zabalduta. Horregaitik, aurten, ekitaldi honetan, bera gogoratu nahi izan dugu. Eta bere izenean, bere familiak, Durangoko bombardaketan hil zirenak gogoratzeko lore eskaintza egingo du. Familiak lora sorta hau orain jasoko du. Eta ekitaldiaren amaieran, elizpearen aurrealdean dagoen hormak jarriko du. Jarriko du. Joni askotan entzun diogu eta bideoan ere aipatu du hormako plaka horrek duintasun gehiago beharko lukeela. Joni egindako lana eskertzeko, txalo artean hartuko ditugu familiakoak. Etorri.
hasieran irudi historiko batzuen berri izan genuen. William Randolph Hearst kazetari estatubatuarraren 100 grabazio ezezagun digitalizatu eta argitara eman ditu Kaliforniako Los Angeles Unibertsitateak. Espainiako gerra zibilari buruzko irudiak dira eta tartean Euskal Herrikoak ere hainbat dira. Grabazioetan eguneroko bizitzako uneak eta tropen mugimenduak erakusten dira. Gaur erakutziko dizkizuegunak 1997ko udaberrian grabatutako irudiak dira. Durango, Zornotza, Gernika eta Burgoseko kontzentrazio guneetako irudiak hain zuzen ere. Irudi ez ezagunak izateaz gain, hauen kalitatea nabarmentzekoa da. Ez bakarrik egin duten digitalizazio lan apartagatik. Hertzen filmatzeko trebezia eta begiratagatik ere. Digitalizatutako grabazioak Kaliforniako Los Angeles Unibertsitateak edonork kontsultatu eta ikusteko moduan jarri ditu bere webgunean eta ekitaldi honetarako bertan jasotako irudiekin hurrengo ikusentzuneko laburra egin dugu. Irudiek bonbardaketak Durangon eragin zuen triskantza erakusten dute. Herritarren iesa eta beldurra begien aurrean jartzen digute. Eta ankerkeria hura egin zutenak pantailan erakusten dizkigu. Bere gordintasun osoarekin. Irudi mutuak diren arren asko esaten dute. Ander Erzillak gozotuko dizkigu pianoarekin.
Durangoko bombardaketek eta 1996ko uztailaren 18an fasisten altzamenduarekin hasi zuten gerra zibilak arrakala handia eragin zuen orduko herritarrengan. Hilketak, fusilamenduak, euren etxeetatik ihes egin beharrak, denagaltzeak, zigorrak, kartzela egunak, gosea. Oraindik ere mina barruan dutela bizi dira euretako batzuk. Gutxi batzuk dira, urteak aurrera doazelako eta gero eta gutxiago geratzen direlako gure artean. Horregatik beharrezkoa da gogoratzea. Memoria delako euren eta gure arteko lotura. Zoritzarrez, orain dela 98 urte gure aurrekoek bizi izan zutena munduko leku askotan gertatzen ari da gaur egun ere. Injustizia horien aurrean jasaten dabiltzan sufrimendua ahotsa altzatzeko balio beharko liguke. Durango herriaren memoria historikoaren garrantziaz jabetzeko egindako kantua da ondoren entzungo duguna. Unai Iturriagak egindako bertsoei Ander Ersilak berak ipini zien doinua eta Anderrek berak pianoan lagunduko dio kantuan Izaro alabari. Ahaztuak da kantuaren izenburua eta estribilloak ezin dugu ahaztu eta ez doguz ahaztu gura dino. Lehen egin dugun antzera, pantailan ikusi halko duzue kantuaren letra, eta zuek ere nahi baduzue jarraitu. Sasoi ezan urrinean, luze joko ebanaro, baltz baten ernamuinean. Hor dago Durango, gerra gordin-gordinean, gaur balitza legez, azkoren bihotz muinean. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Askatasunaren burruka beti da gatza, inguruotan laster zan, Frankoren gerizpe baltza. Erruki sermoirik ezan entzun gero antza, haizeak ekarren erioren makildantza. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Zergaitik ez dira entzun euren aldarriak, zeinek mututu ete dauz zeniden eztarriak. Historia ez dira bakar-bakarrik harriak, kabi hutsak dira
memoria bako herriak baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura, baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Sarri historia beteta dago guzurrez, batzuen minez da penez, ez dau esaten ez ebez, gaur kantetan dugu horri alde zarrak errez, bizia eskaini zenduen ongora zarrez, baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura, baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura, baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztu gura. Hau izan da guztia, herritarrek Durangoko herriari eskainitako oroimen ekitaldia. Eskerrik asko ekitaldian zuzenean parte hartu dutenei, Kriskitin dantza taldea, Ander Erzilla, Xabier Moriza, Izaro Erzilla, Nerea Mujika, Jon Irazabelen etxekoei, bideoak sortu dituen Markel Onaindiari eta zuei, Durangoko herritarroi eta kanpotik urtero omenaldi honetara zatozen guztiei. Durangoko udalaren koordinazioarekin eta herriko eragile ezberdinen parte hartzearekin martxoaren 14tik ekitaldi asko izan dira. Bonbardaketan gertatutakoak gogoratzeko batzuk, gerra zibilaren ondorioak ezagutzeko beste batzuk, baina hausnarketarako bidea eman digute guztiek. Egitarau zabal horretan azken ekintza bat dago, bihartik apirilaren 15 arte San Agustin kulturgunean emakumeak aberri eginez izeneko erakusketa izango duzue ikusgai. Gainera, Kurutze Santu Museoan apirilaren 2tik 6ra Roma Arras artistaren instalazioa ere ikusgai izango da. Ekitaldi hau antolatzen duen Kriskitin dantza taldearen eta Gerediaga elkartearen partez, datorren urterate, eskerrik asko.